adiskideok, ikusentzuleok ongietorrei. Hemen geha Morgan Ilarramendikin, Iopa Morgan. Txaldeon danoi. Zemuz. Ondo. Espaldiko partez, bai? Behatzak luzatzeko gogotxu. Erronka handia, Erronka hundi edek, bai? Politxe, baina hundi, Bi jokalari historiko. Ia martxan daun dana, behitzen nahi Geoz da historiko gok. Bai, aspalditi zauken. Eta ziok nire kontra jokatzeko gogoa eta... Bai, eta gaina Ispro Evolution klasikotan. Jokatu nahi non behitu. Zuzenekoa, hasi da, eta ondo dabil. Bai, badabil, ondo. Dan ondo... Bueno, kosta uzaio gizonai, dana jartzea, baina bastante. Bai, kiston gauza pila dia, Bai. Txata, bestea, a ver, txaten idatzeko dugu kaixo, ia funtzionatzen. Kaixo, hemen, ez egu azaltzen, neka ben dios. Baina, idatzi indek, baina, enterri eman aldia. Hemen ez, bai. Ez dauket ondo enlazauta txata emateunez, bueno, igual. Baina, hemen baukeu, osea, que, venga. Ingiatenak igual, ondigo... Ilargi. Ilargik idatzi digu, kaixo Ilargi! Zota jator. Zemuz! Espaldiko. Hola, bilarko dugu txatakin. Epa. Izenburun sekiro jartzeu, bai Ilargi, eske ez dakit aldatzen. Saiatu naiz, honaiz tutorialak behitzen, ez dakize, baina ez dut lortu. Aurreko baten aldatu, non? Eta baina ziozu esplikau, estelaz geha jokatzen hasiko. Lasai, Ilargi, baina izazi behitzen dazea, hola xeutzeko dut, eta listo. Eta bueno, launok, hemen gaituzue, Taziok utx, Morganek utx, momentuz, ostia, gaizki jarri eta, honeko lagan bertzen. Hola. Lasai, bai, gutxata ikuste dugu, beraz, ez dago problemaik. Ondo entzute alda. Apustuak zeinen aldea daude, zer diote artekariek? Zer diote momioek? Isili gare, artekari. Horre, Ilargi, zuk ikusteko hau izango litzake, Kezman altu nahi hirugarrena da. Orduan, dirua beti bere alde dago. Aurrekon lasok inarro saldi galanta eman zion. Hala, eman zion. Baina diru altunan alde zeon, hasieran. Bai, altuna ez da lengoa, kasu hontan. Orduan, Pelotalekutan ez dakit baina, hemen... Nik esango nuke nahiko paren daula dirua, baina betire Morganen aldeko joeratxoakin. Ze, azkenen konfiantza mateo, hainbeste partidu iraztun jokalari bat. Bai, oso ondo aieiz. Presioa nahi sartzen. Sekula jokabeztean jokun. Baina, bueno. Porra itxeik bado? Bai, enporra. Nola jarriko du porra? Bueno, batek irabazte uno bestek, ze ez dakik uzama partidu jokatuko aiteun, hori ez dugu erabaki. Iruzpalau emango diula iruditzen zait. Gero izango, desempatea, eta... Bueno, beste un baten, ingo bestela. Bai, gaur txapelketa honen lehenengo eguna da, eta hondikan definitzeke daude arauak. Nik beroketa ariketa bezala hartu behar deta, Iskat, zuka inbardia o ika inbardia? Bai. Zetik ete ganean zuka irratien? Tonto gaiuk, ez. Serio goazalako. Euneko 89 ez zuka da, guk ikaite duela gure arten, irratien egala inberko benuken ere ustez. Baina momentun enintzen kontura hau. Seriotasun eman egin nion, irratxea bat dite gendun da. Balengo jo. Bueno. Ateatzen zaian bezala. Azteko prest? Ni bai. Seirak eta laurden anuntziatu dugu, eta lehentxego hasi geha, prebiarako, baina seirak eta laurdenetan PlayStationeko soinua entzuteko prest, Ni nerviosi joan, Partidu onditako Kilimax ezkea tripan. Bueno, esango jazoia audioa eta dena ondo daun, atztxitzen beroketa. Atztxitzak, ulertzak? Behatzak izango dituk. Saltxitzak. Ostra, Ilargi. Bueno. Nivela dau, hemen, Morgan Ilarramendi, PlayStation laueko mandoarekin. Bai, aurreneko aldiz, eskutan, aurre. Eta Tazio Zudupe Urreta Bizkaia Xboxeko mandoakin. Bakik, oin Tazio Zudupe Urreta Bizkaia naizela. Bointxe, kultura unauk, baina... Gaurreko baten, pentsaunean. Aipamen handi banezidik. Bigarren abizena merezi niala. Joku, mando horrekin joko beharrik. Zetik? Antzeko dek, Bai, ikuste ja. Oso antzeko dek. Gero... Gu kriston lanak beharko izkia guain, botoiak nere eran jarri... Ez, irera klasikoak. Erre batakin korrika. Bai, oidak, ni problemak FIFA neuzkean ez para. Bai. Txo problemek, txo lanik. Earna paria. Kagakolata baria. Beste hau berri edek. Jon Liz. Haupa Jon Liz.
antzolakoa. Aiba, urte askotako. Jo, Twitchelari bikaina, izandakoa, ze azken aldien. Oindala gutxi, inean beak intopo. Bai? Trenen, inean, beida, noetan joan laun batekin parte ikustea eta beak inen edo topo. Ze, Zumarrako haurtxoekaz? Bakoitza bere haurtxoagaz, eo? Ez. Ba, arek batzuk. Pozik ebiltzean. Jon Liz, ongitorri. Bueno, ba, azteko pres geha. Danok hemen gaude, Ilargi, Jon Liz, Morgan, ez H.A. garaian. Entaitzak? Ez. H.A. Ez, H.A. garaian. Haurtxo aurretik. Ba, zorionak, ordun. Otei, zorionak. Ba, iraiola izango guan hori. Ordun iraiez gerozkoa aukak, nik ez, nine bilan ordun. Piperrein da. Bueno. Azteko pres beraz, bi jokalariak. Alaxe dok. Bai. Venga. Pasa gaitezen, bigarren eszenara, eta guain entzongo deu munduak, edo gizakiak, edo, bueno, orokorren kosmosak sortun soinuik politena. Bai. Presta dute? Unibertsokoa. Unibertsoko soinu politena. Guazen. Kaben dio. Saltauta zeon ja. Ez te guaitu. No, danok aitu dugu gure barron. PlayStationeko soinua zan, politena baina ez te guaitu, berren da. Haure politedek. Pro Evolution Soccer! Gauze urtetakoak? Etzekit. Gutxi gora era 2000 dola. Berriz jarri mesedez, bai, eskezteu jarri. Venga, berriz jarriko dugu. Fuera. Fuera tontakeriak. Horazio mutuak... Restart. Horazio mutuak itzeindik eta... Ez du egiten playan soinua? Me caben zotz. Bueno, ba, hola jo. Horazio... Berriz esateu. Venga, ba, playan soinua jarringo du. Ezin dugu hola utzi. Ingoetena... beste, eske joko honek ez dauke, ez dakizatik hasiera ez duiten. Baina beste batzuk bai, beraz. Pro Evolution emango jau. Eta, oen bai, A ber. Preste honberat, RetroArch. Kontu asko, ez man. Hemen asuntua... Ostia, asmatze aldeu! Bueno, hasta historiako hasiera ikonena izango. Vale. Bai, oen bai. Oen entzongoa, nire ustez. Vale, danok prest. Guazen. Sarrera bikaina, Ze gozamena, Haze oroitzapenak. Bai, baina hau iz Pro Evolution da, eta Pro Evolution Soccerra jokatzeko asmonoken, pixkat berri xegoa. Iz Pro Evolution izango 98, 99 eta nik esatetan 2000 eta bat, ola. Hemen asuntua paretak, ez diala ondo egiten. Orduan, kendengot berri ze. Ez teu jokauko gaur. Gaur behatzak, nola joan, aztxatxitxak, nola joan. Aztxitxak berotu behumena izitxea. Oen bai, guazen... Venga. Guazen aurrea... Eta baina hitu eindek. Berriz reto... bai, oen bai! Purtzila. Pro Evolution emango nion, ez? Joseus. Guazen! Earra. Horazio zuten gogoa hau entzuteko. Eske, hostia. Historikoa, Gaur bakik ze pasakoan ala, jende jokatzen ikusiko gaiztik eta pentsoko, ze pakaite parea. Jok historikok bai, edaden, jok historikok. Oin dela 24 urte ondo jokatzen genuen, baina... Bueno, pasa ingo dugu, ez, hau? Bai. Hori ditzaio inoren interesatzen. Nik puntu gorena oin dela 30 urte eukiko nian, Ze FIFA 18? Amazazpio, etzekia zeukin, emeretzea zeukin, FIFA eta Pro Evolutionen historia eta ez pixka ditzen berko dugu, ez? Garaiak asko aldatu izan dira. Jo, nahi azelatea eman zien launek instituton, hau da 2000 baino lehen aukoa dek, izpro.
Lokoiak, txika jatxan da volumena. Ni 85koa naiz, da ni antzen da iluminazio arazoak. Ba, ni instituto nebilela, 15-16 urtekin, 2000, epa, iluminazio arazoak baina larriagoak. 15-16 urtek neuzkela, nire klasekidek, bati kontatzen zonarri tokau zitzaiola, premium baten tokau zitzaion PlayStationa, klaro, orduan etzan ez zaune. Nik Sega Saturn eta hola neuzken, garai hori. Ja, nik ez duten bakarra Sega Saturn eukiduna, ia izkezman. Beti izan naiz. Ni bideojogo zalea eta beti onda gure txen punta-puntakoa, garaien puntakoa zan. Bueno, joku bat. Bana ondo dau, ez da zer eroi. Ta nik ez dakit orduan FIFA ongo zan, bai, FIFA 2000 da horik ongo joan, FIFA 2001 eta 2002 behintzat bai, akordatzen hau. Davis Henry eta... PlayStation baten esatek. Bai. Hori ja PlayStation baten, baina nik aurretio etzikia zertan Saturnen, eukituan, bai. FIFak. Ez, FIFA, bai, zega, etzikia. Baina bueno, izprokatio kristona esaten zituen, da hori hortan jokau hartzala askoz realagoa zala, movimentuk eta friki xamarrak ziren. Seleziona lingua, spagnolo. Bai, bestela ez genuen asmaurengo partido jartzen hori. Eta gero, hori da, proa pasa ginen, baina gero berriz FIFan, gero pro nola ibili gea. Dust. Venga. Pro bere garaien onena izan zen. Asko batik izan zen onena garaien. Baina hori hon edo ez, guk daukegun edertasun fisikoa kontutan hartuta. Ez diat uste asko inporta honik. Edertasun handia da honen, ez da behar izaten iluminazio. Egidek. Zein goi hau? Ekipo aukeratu? Ostia, Portugal fuerte, Oixe, joder. Zein zian Portugalen? Rui Costa tabla? Frantzia fuerte, noski? Yugoslavia teknikan. Italiare sasoiko? Alemaniare nahiko ondo? Brasile fuerte zegoen, baina Argentinare gorre ongoek. Brasil, a ver, Argentina? Pentsauta daukak zein aukeratu? Hola xeingo diau, Brasil da Argentina jokauko diau. Gero aldau ingo izkeu taldek ez, oze? Bai, nahi izan ezkeu, bai. Nahi aldek Brasil jokau, Brasilekin jokau. A ver, jendek ez esateko. Isilik egon nahi, FIFA honena beti, bueno, favorez. Garai hontan, Pro Evolution asko, difentzia handiena garai hontan egon zan. Pro Evolution la hostia zan, da FIFA pixka eskasa zan. Bai. Gero, gauza berdintzen juntzan, gero 2010ko hamarkadan, bueno, eta gaur egun arte, esango nuke ja, FIFA hobea. Gaur egun ez dakit nola dago. Pro Evolution aia, oain gratis da, oain free to play, da, e-football izan hau, eta nahiko eskaso hemen da. Bueno, batzuk esateko ez da entxarrare, jokamolde aldetik. Ez esateko, FIFA honena, kaixo doble mauler, doble mauler. Bai, lagun, abixau diue, Sekirora jartzen dola, bai, eske karo, ni... Oiola izangoa. Bakik eduki sortzaile bezala, aktibitate handia duketela hemen. Eta karo, Sekiro nibilen hau azkenen goz da, ordenadoren ez dakit aldatzen... Doble maulerreko jakingo... Bueno, eta joan lehizeke, bai. Ik ez bestean. Nik ez dakit, Ez dakit aldatzen titulua. OBS-etik ez dut lortu. OBS-en, bai. Ibilen naiz tutoriala behitzen da dana, baina aukera horietzen azaltzen da galdutan abil, doble. Kontuz Morgan apoio horiekin ze... Bai, egidek igual hola botatzen. Dana moitu itea, mai pixka eskasa auket. Harry Guta Combat mod. Korean litxunzo egongo da. Nola itea hori, John Liz, zueta Combat mod jartzea. Jarreko nuke gusta, baina ez dakit nola itean hori. Eske hau mugi da, hemen gauzak iten astea... Litxunzo? Ez, oendik ez. Hau laro eta mezortzi hola, keba. Litxunzo ez zen, 1008 hola. 2000 eta... Realak bigarren eintzon urten ondoren erosizon. 2000 eta irun, udaran. Nik uste dute 2002ko Korea eta Japonen jokauzan mundialen eintzala ezaun Ego Korea. Okerrez banaiz. Ze urtetan, alegia? Hoi 2002, Realak 2002 ustet erosiko zola. Igual errazago izan aldatzea orduan, baina gire ez dakit ban online. Eta igual Sekiro utziko dut, eta listo. Hasingo gea, eta urrongo atxeden aldean saiatuko gea. Jendek zozatea alimaigu. Beraz,
ze? norgehiagoka Ego Amerikarra? Bai. Ondo diau? Bai, venga. Egunez, 10 minutu... Berez, gomendioa gauez jokatzea dek, estadio batzutan itzalak traba egiten zuelako. Bai? Bai. Eta gau ez dik traba egiten fokokin da. Gano despegado, hori bai. Estadioa zeuntzeko du, aleatorio, selekzio al azar, random. Venga, Salazar. Venga, guazen aurrea. Nik hori... Egin apustu, futbol zaleok. Gu jokatzen genduan, beti egun argie, osea ez, gaue, baino egualdie ebi gabe. Edikin makaltxeok zien jokalarik eta... Ostra, hoi dia maikakok hori. Roberto Larcos. Bi. Eta nik iru zazpi hauze jokatzen jan. Karo, hemen kanbo miembro. Iru bosbi. Hemen behitu behar da, zein daun. Emerson... Pambeta, hori izta izan da? Pauleta, ez hori... Crespo izan. Portugosa zen. Pedro Vargas y otros dos. Irubi Morganen alde. Claudio Titzel. López. Sorry. Claudio Zorri Poles. Butatista. Hau Beron izangoek, Zanetti, Rivaldo, Kilian González, Juninho, Nikola Xetaun bezala jokabarriat. Romario eta Elberri aurren. Ostia, baik jokalari, osea, atzeatik etzaia juten. Amoroso. Amorosa. Elberrek etzeak asko komentzatzen baina ona zaitek. Atzea irukiekin inurkoak ez, oborobiakin. Irukin. Eta bueno, Salierrek esan nahi dik presna hola, ezta? Venga. Seifonsao. Juninor. Nor? Bueno, hola xutzuken dike. Dirda. Bazen aurre. Hoi dida izangoek ba. Bai. Lucio, Facu, Cafu, Emerson. Pambeta. Pochettino titular, esateik Horazio mutuak. Pochettino dukek? Eukiko diat. Ez da jartzen? Ez dia jarri. Simeone, Kilian González, Zanetti, Beron... Samine galtzen duenak, ez doble maulerak. Zer, ire jokalari bat Samine dek. Bai, hoi Simeone. Izangoek. Samine. Az gaite zen. Ni hontan ez dakit inoiz jokautan hau. Bueno, sorte hon. Bai. Beharkoek. Guazen. Le condizioni del campo di gioco sono buone. Komentaristak italianoz, oso ondo. Guazen aurrea. Bai. Mitikoa, Bai. Mitiko, jokauta hongo naiz, baina oso gutxini, hontan. Le squadre si sono schierate sul campo di gioco. Buah! Paretak automatikok dira, kakazarra. Eta oso gertutik ez gaitukai, Bai. Kanpo futbolaren ikuspegi zabalagoa, gustatzeiak. Tipo kamera izangoek. Bai, hau behintzat. Por defecto largo edo ancho. Ancho. Retransmisión, ancho. Mentre da destra Vertikalen jokatzeko potrik etziak ez da. Eta pareta automatikoak. Pasea ikematek lehenengoa da, bigarrena... ez? Oain ez? Oso galduta, Kezman, Erdirak eta kaskarra benetan. Idatzi Titzel eta atzetik izenburu berria. Bai, automatiko iniziak, Txaten hori, nahi barkauiak Kezman. Asunto teknikoa. Titzel eta... bale, ez dut ondo ikusten. Kopiaten goet. Ezin dut kopiau. Zer da, harridura ikurra Titzel, bale. Ititel, harridura ikurraek, ala ibadek. Harridura ikurraek, okeraz banao. Atzetik espaziokin o espazio gabe? Is Pro Evolution. Erronka. Aizatia, ritmoa galarazten. Ia hola, funtzionatzen. Taktika bikaina ritmoa mozteko. Guazen, Bagoaz. Baloiaren jabetza brasildarra da. Ostra, oso erdoilduta sentitzen dira neure burua, Ufa! Areara hurbiltzen. Tasioren taldea.
Morgan arnaz hartu nahian zela erdian. Itxusia. Brujita Beron. Hala guan. Rebon o dikizena. Hostia, ez da, erreza ez da defenditzea, Atezain aterako da. Atera, bai, baina atezain brasildarrak. Itxusia hori ere, bai, barkamenak. Otarga. Ortega izangoek, baina Ortega iketzakean, igurun. Arriskutsua benetan. Saque de puerta. Erderazeok, baina komentaristea italiarra. Bueno, nik realak bezala. Ez horien, gazte! Falta ikara! Txartela, epaile jauna. Ayala! Haupa estaño. Zemuz geha. John Liz troleatzen. Ados nago is versus FIFA diozunarekin. Super Nintendoko isak ez du parekorik 16 bitetan. Is 2000 oso simulatzaile ona da. Animazio exageratuekin hori bai. Eta Pro Evolution 6 baino berik ez dakit badagoen. Nei Prost. Probost asko gustatzen zitzaien. Bai, Urrungoako lortu berdia, eta hau pixka zarxegoak. Pro bat dek. Bai, hori. Ni Probosten nere nivela Bueno. esango nuke mundu mailakoa zala. Eta faltak botatzeko hemen bezain ona ez du egin izin, Ez da git. Hortxe. Botakoek. Aukera da eskasa. Una. Iritsiko alda, bai. Hor da, Raboldi. Iritsiko da. Ezkerritxia. Eta hortxe kakaztu du. Ez du. Ez du nik esandakorik egin, Triangolo. Han. Triangolo. Rakakadea. Tira in avanti. Venga, guazen. Hoi da kakazarra hori. Utxean partida. Hori Leicester aldatuko da, Tasio. Leicester aldatu ere! Brujita! Hijo de bruja! Oixe, kezmanek hori dauke, talde handik hori dauke. Beina jau, ikus dezagun. Golaren ospakizuna hemendik entzun da, Tasio. Bueno, guazen. A ver, utxeta bat goaz, gero, Tasio gutx, Morganek gutx, oio partiduko dira, vale? Argi utzi nahi dut, sistema. Ondo, Bueno, argi gelditu da. hor da Cafu, Ostra, indartxu, historikoa. Eskaz. Però margo del pallone. Ottengono un calcio d'angolo. Lehenengo kornerra. Traversone. Jokoz kanpo. Nio, azkar, Barri gabe eta hosti gabe, Sì, Vai. è scattato tre. Burun asko zobea zan. Speriamo riesca a sfruttare. Kaka, bixen diat. Azkar, jokatzen, Brasil. Joko vertikala.
Zei, behida, entretenitu egin da gizona, eharra indiator. Penalti usaia. Possessa del pallone. Ah! Ez ba alden du. Dal passaggio. Ez ditu horrelakoak askotan utxe egingo Brasilek. Guazen, Argentina. Jokaldi bat, eta gogatu nok. Ah. Bitu zakau, Gogatza izortaz. Hori golen Pero ez. indiat. Ah, haiken hori golen? Zerri, ja. Sfrutta lo spazio. Tenta il Bai, golen ingo nian, bestela ez diat baloiek. effettua un passaggio con la testa. Azkar. Hori da hori, igertzea hori. Elkarrondo ezagutzen dute bi taldeek. Circa un punto. Denbora galtzen Argentina. Alboko sakea. Possessa del pallone. Eta gola! Erdiraketa bikaina izan da, Otarga. Sartua buruz. Ortega izangoak. Txartela du. Vediamo il replay. Sempre molto bravo. Ze repetizio kutzi Ik manejatzek. Zein diat. Eskubita memorko jo, Ya está. Baina gola behintzat ikusi beharko dira. Ez diat dago orde nahi. Start, memorko jok, hau dek start. Option, sorry. Balenitzi bat eman. Fine del primo tempo. Ta atxeden aldira goaz, bita utxeko mingarriarekin. A ver, ze esateu, Una gambeta relinda y bien pateada al arco. Animota zirupe, ez etxi. Hosti. Rebón no ese tiro, viste. Rebón no ese tiro, viste. Amerikorreko itxisten bat izango guan da ez dio barrapau. Urte garrapo. FIFA niretzat 2012 arte nahiko me. Urte hortan amaitzen da dena den nire joko garaiki den jakinduria. Eta bolemo lehen joko zarretan jokatzeik. Rebonek sartu duelako, aix. Ah, rebono ese tiro, viste. Vale. Barkauzak gure moztasuna. Emoziokatiak. Sos un pecho frío, Tasio. Guazen, Etzaz asko berotu. Comincia il secondo tempo. momentuz, baloiaren jabetza. Brasilena eta golak Klase, Argentinak. Irukikin ezin zaio intentsidadeik eman? Ez. Paseiala. Ez. Hori gero hori oso tierra gauza- dek. Hori oso gauza berriak, gizakin historian. Tutto verso il centro. Ah! Dios, Brasil Kontraraso iristen da. zitala, kontrarasoa, Brasil iristen da, baina ate aurrean kamuts. Ah! Riesce a penetrare. Erdirak eta... Sul secondo tempo. Ah! Kontrolatu gina izan du eta ez. Ni naukaina, jokalarik aldau da, kakazten dona, ze, Ze, pasea aldaketak- noizko. Ah, vale. Ele batakin aldau esateko. Guazen! Hortik, zentrauta Argentina gola sartu nahi badiok. Tiro. Portero! Venga, guazen. Ze. Vale. Hok ez duen nik esan dako egiten. Horrekatik, jongo nauk irabazten. Attenzione, un contropiede. Ah! Puf, eta hau, eriotza izan daiteke, behin betikoa. Gaspazio. Galdu eginda. Jo, defensa ezea hundiketzio behintzat, Ona pasea, eta atezaina bikain berriro ere. Eta Argentinak ez du askotan horrela barkatuko, Ate aurrean kamuts Kontrarasoan. Brasil. Beti izan da nire Dios! indarretako bat kontraerasoa baino. Oso kamutxe, Hau sekiro baino zailagoa da. Morgan Ilarramendi, nire Genichiro. Hemen da zuloa, jaun Andreok. Jo, ezin neurtu distantziak Argentinak.
Reboldiri inor gerturatuko tezaio. Kakazarra. Ta gola. Polona. Jo! Albert. To. Pase bikaina. Zeilek Albert. Rivaldo Elber. Bayern de Municheko ban? Bai. Aupa. Guazen. Bueno. Venga, ba. Merezi zuen Brasilek, Bai, ez dut ez etzik esango. Nik nahi baino gehiago. Galduta dabil Argentina. Ufa! Arriskutsua zen. Profesionalki, Bai. Ze baino, eman ez diat ba? Guazen, venga. Oh, luze txo, pena, Hori, gora baloia. Eta hor kosk. Azkar kargatze zaiok. Barra, Eta, Guazen! Bai. Guazen kontra erasora. Alpertxa marrake, Argentinarrake. Atzeak akorrika ite hori. Erdiak eta kaskarrak egiten ari da Brasil. Hori ona izan da. Tiene il possesso. È in aria. Rimessa laterale da una buona posizione. Ostra. Nire burun etzion gaulakoik. Ostra, 5 minutu falta. Bai. Bueno. 5 minutu futbolen askoek Bai, proiba. ja, 10 dituzte. Oain hasten die sarrera gogorrak, itxusiak. Guazen! Erdirak eta eskasa berriz ere. Rimessa laterale. Izango aldu, azken aukera. Bel passaggio. Il Brasile ebbe un incontro difficile. Garaipena. Joko aldetik erakustalik patxala eman du Morganek. Bai. Baina, bi gol polit sartu ditu. Patxal xamarra. Baina, golak berak jarri ditu. Zirutzaitu. Eskerrik asko, doble. Bai, hau inoiz ez da egin behar Josu, baino Argentina egaletatik ezin zaiok erasotu. Ok, Sandro, grazie per il tuo commento. Aldamenetik zentrauta oso eroso sentitzen dituk argentinarrak. Bai, Area barrun, oixe. Sempre il commento era Jogo bonito! Sandro Magnini. Regontxan bila joan gaituk. Oixe, esan da nola irabazi partidue, nahi bak, bai. Epa. Eskerrik asko jargi. Ikusentzulek dan ondo ez, soinua eta... Pasar al siguiente partido. Hola berriz, berdin. Nik joan berra daukat tamalez, ondo segi eta partida onak izan. Doble Mauler, Oso ondo, ikusi arte, eskerrik asko. doble Mauler. Txuz. Behon daizula. Segi Chrono Triggerreko gameplayak igotzen, Nik berko ditut eta. Aldaketa ikaragarria, azkeneko jokutatik honea,
Bai, ezta. erabat galduta ibili Bai, ezta. nauke. Ni galdatu nahi diat joko sistema. Nik bai igual. Estrategia izangoek. Buf, eharkei gaituk. Tipo, actitud, editar, posición. Hemen. Voy a cambiar de miembros. Hola, xe. Uste hemen ezkerra eta eskubide ez da, hola. Bai. Alimar, hau Aimar izango, Pablito. Ala, bi Zepoles eukat. Ez Gepoles. Lau iru, kezman. Ikze, rombo? Bai, Romboa zela jardian? Imanolada. Erromboa. Bai, lau defensa behar dituela iruditu zat. Batez ere aurretik jartzen banaiz, baina hori gero aldau harko non igual, baina... Baina aldaudet, ba. Eta egalik ibiltzen nahi ez naizenez, kasi, ba. La squadra che attacca da sinistra a destra dei vostri teleschermi. Oin defentsan lan dezente hobea egin beharkoet, partidua irabazteko. L'Argentina Rivaldo bain eskuina galetik. Kontrakankan. Kase kaskarra. Bai, kontrakankan hasik partidua, bai. Jo, hau da, hau, nahi eztan lekua, pasatzeko gaitasune hartzen nahi naizena, Hoxe, hola. Ez dut oso ondo egin, baino. Atzetik joko astea antolaketa hobetu beharko nuke. Ja, zenbat irauten dian. Hemen azkar joka behar da, Aurkarik seitun etortzen die, Iskin! Pase zoragarria! Eta hau gainetik sartuko dio, ez, me cabe en la leche. Dios! Vaselina esku hartu arte. Bai, ba, nahi non ba, hori ikuslek mezido. Gol bat Vaselina sartzea, baino. Zoi eskaini nahi nizuen ba. Ezin izan dut. Siamo al 10° minuto del primo tempo. L'azione si sposta sulla destra. Oso ondo Argentina. Naturaltasun gehiagoz. Epa, Roberto, azkarra. Roberto, hain zuloa. Patriketan. Si apre un corridoio per il passaggio in avanti. Ezin izan dute gelditu. Dirudienez. Erromario, guanda. Atzetik. Txartela. Gorria izangote da? Ez. Sermon. Sermoik, ez dio bota. Epaileak. Jo, baina zein ordea. Epa, hemen gauzak moritzeituk. Eta zio. Zer, begira, begira? Jo, bai. Gola. Brasilik, 35 urte. Zeinak? Erromariok. Vediamo il riplay. Brasilen jokaldia ona. Gol bikaina, Baina Gol atzelarien bikaina. pasibitatea bikaina, Zi izan da hori. Lehen aldiz, aurretik datazio. Bai, gol ona. Onartu in behar. Vaselinak eta hostiak utzi. Arazoa ditu Argentinak jokoa sortzeko. Si inserisce di corsa. E tira. Baina ez du askorik behar. Hala da. Hanno un'occasione da gol. Txalo! Bai, 35 urtekin nekaukoek. Straordinaria capacità. Extraordinaria capacidade. Triangolo. Ongi, venga. Kornerra! Segi lanen Argentina. Roberto Larkosek jarriko du. Una. Palla alta.
Bitu Roberto Larcos korreka. Jo, bixi ere, Possessa del pallone. Indo bere lana, horrek. Arti gerriketan. Triangolo. Goazen. Jos! Tiro. Eskasa! Tiro! Benetan eskasa. Di testa. Ongi. Riesce a penetrare. Hemen Raboldi. Ezkerrez erdiratu nahi du. Beharra egin diote, bai. Bikoña! Ja, handirik ez. Vediamo il replay. Beharra. Ormarena, defentsarekin. Eta gero, jaurtiketa bikaina. 2-8 markagailuan. Taktikoki bikaina ateratzen ari zaio Argentinari partida. Bueno, sar gaitezen partidan da. Venga. Siamo giunti al 35esimo minuto del primo tempo. Cambio non riesce. Ah! Tiro. Oi, ze pena. Hortxe zan ba partidan sartzekoa, Dios. Sembra Bataz. Goazen ilargi! uno dei bravi colpitori di testa. Gilikornerra. Hoixe gilikornerra. Dios. Earra. Esmatu indio. Tasiok. Oraingoan ez. Tocco verso il centro. Ematik buruz sartzea zaila dela, Bai. Baina garai honetan buruzko lasko sartzean. Hola. Sartuzak. Oh! Ondo, portero. Kontrol kaskarra egin duenetan Alberrek. Nik lehen sartu diagola, Buruz. Ruba la palla. Bai. Jo, oso eskas, Argentina, Ez dio bate honik egin, sistema aldaketak, Baina, bueno, joko aldetik lehene purtzilkerin ibili da. Venga, Errematea ez da ona izan. azken jokaldirik utziko aldio. Ottimo passaggio. Ez! Messa alla Nire buru jetzi bat utzi. con fischio del Eskas, Upa, barko. 2-8koakin. Eskas. 2-8koarekin goaz. Atxeden aldira. Lagunok. Erasora egin behar du, barkatuko didazu, nahi balin bazu komenta hau, nahi balin baek. Bai, ez... Baita nahi adia zenbat ikusentzulekin gabiltzan. 4. Twitchek dionez. 4 ikusentzulea. Venga, guazen. A ber, miembrok nola dauzketen. Santi, Rabon, Ortega, hemen ezin jarriko jat. Bautista jarri beharko jat hemen. Bautista. Batistuta. Bai, Bautista. Zeakatiko txintziat. Jon Bautista, Eibarko jokalaria. Onduzak? Oi. Prest! Prest. Venga, disparos lau eta nik golik ez, hoi lehen bien gonizkian da bizartu. Goaz, arbitro fischia all'inizio del secondo a tempo. ver. Ce la mette tutta. Ah! Guazen! Bien tartetik nahi zuen, baina... Ez da faltarik. Faltak hemen... Segada noin ezkeo bai, baina bestela... Ikusteak Morgan daukek jarrita hor isa bat zeok, zerbait taktikoa jarriak nahi gabe, zeka ze botoiekin. Baldek ez. Ganar. Nazeti. Erramorio.
Bai. Jaurtik eta eskasa. Karratuari fundamentu gutxikin sakatu dio. Venga, guazen. Mando hacemos, Guzman? Non Ondo, ce l'ha fatta. ondo. Eh, Ez nauk arrotz sentitzen. Mando naiztek, arrotz sentitzen hau baina, mando naiztek. Mando berdinakin nahiko arrotz sentitu izan ba Resident Evilen jokatzen. Pistoliegaz. Zaioan ekargatzea baina, gaur gezikin hain nauk. Nola ez. Ezin dek, nik uste ezin dela zeaken. Ire gezikin hain Joystikakin ezin dek. Gerogoko izangoek. Eta nire gezi oso xelebra Xboxan gezi, Kontuz! Defensa lan bikaina Luciano. Bai, nik erasoan baino bea. Nio, kamisetatik heldu izatea ba! Guazen, Roberto! Eta denbora badoa, Salvadorrek esan zen bezala. Aitu alde kukuik. Bai, Aurten ez nuken diruik poltsiko, baina motxilan bai. balioik. Nahi baliaziak. Hori ere zentro hona zen ba, Josu? Zekiat, zen zai hau, naino. Ostia, lortzen errematatzea. Eroso zelai erdian Brasil. Bai. Tocco di prima. Venga. Entra in scivolata. Tiro. La mette al centro. Ostia, gaizki jartzen naizela errematetan. Igual muitutea jokalaria. Si inserisce di corsa. Nio. Cross. La palla è alta. Tiro. Hortik eta kaskarra benetan. Argentina. Eta hirugarrena askoz gertuago, Bai, In scivolata. Lehenengoa baino. ez da faltarik. Ez da faltarik. Alboko sakea. Sembra un buon passaggio. Ecco. Prova ad aprirsi. Hor dator Argentina. Baina ezin, Ezin, iskinik egin, ezin. ezin ezarrein, Hau da, hau tristura, hau. Burua ere jadanik urrengo partidan da, hola ezin da, Ez da nire estiloa, Sul secondo Nahi du ba, sartu baina. Ezinean. Ezin! Ezinean Nagusi, aurrelari argentinarrak. bai. Nagusi, brasildarrak. Defentsan. si inserisce di corsa. E vediamo se ce la fa. Davvero. Nabarmen, hobeto hartu diokik eskuenik baino, Bai. Si apre un corridoio per il passaggio in avanti. Prova ad aprirsi un varco. Se solo riuscisse a passare la palla. È in aria. Un passaggio di testa. Il Brasile Bai. riesce a Bukau bai, vincere un partidu tiro zekena. Eta banakoa markagailu orokorrean. Ai, gustua jarrikoek. Nik ikusi baino gustuago. Bai. Bueno, Allora, Eh? quali sono? Guzti nola jarri dan. Alderantziz? Ze kristo, zer eman ziot. Zorrun daukek. Tatu, letra mota, letra tipa. Iba. Zero jarri berriz. Una lautzeko dugu.
Egizatik jarri hon alderantziz, baina. Ok, Sandro. Se per il tuo Bana markagailuan è arrivato il momento errebantxa Bueno. ederra. Bai, ala ingoi hau ez? Bana gehugean ez? Ez Desempatea. aldauko. il commento tecnico. Desempatea eta kitxo. Bene, Uix, ingoi hau. Zazpi dituk, amici sportivi in ascolto. Bai, bueno, zer. Haze nahi dak, beste jokue proba hau. Zazpiteretan jumarro balata. Bai. Beste bat jokoko hau da, gero ikusiko jau. Guazen ba. Sistema aldatuko du. Bai, bai, Griezmannek. bai. Morgan Ilarra mendik. Dirudienez, ze ingo diat, Ze ona, jarri, Defecto, defecto. Egi da, ni beti izan naiz zalea. Eta inola zeren. Bai, goian jartzik, pie derecho, pie izquierdo. Ni beti izan naiz zalea, taldek daren bezala ustekoa, Automatismo eta hobeto ditzen jo. Jugadoren momentuk eta desmarkek eta hobek izate ditue. Ik zen dituk hiru hortxa utzi, zean, are hartzen utzi hiru, goien da, venga. Bai. Ba, Ez, baina ez dituk horregatzen, banda ja, justitu. basike. Bueno, Desempatea, horrek ezin duela gehau, dio Ilargik. Guazen ba. E finalmente siamo al calcio d'inizio. Sulla destra del campo si schiera l'Argentina, Oh. dalla parte opposta, sulla sinistra del teleschermo si schiera il Oh. Brasile. kezman gola, otxeiken zien honi, nire launek, antzea pasea eta zelaut. L'Argentina. Begi biztako da, ia presio Pase. hobeto egiten du. Pase Zean la muerte. jarrita. Vediamo il risultato. Bai, Prova il tiro. Nei beti gehiago guztak izan zat, hau ez da beste horrekatik izan denik. Ia gora botestet ba. Dios! Bueno, eta oain, sistema aldaketa, 6 atzen jarri. Ara. Onda iluminazioa, nere kulpea. Ezin diat maien ondo Bai, apoio. baina berdin dike, ikusteko ondo ikusteko. Bai, lehen esan diat. Ondo argitan nahi gaituk eta, igual gau ez zaitu jokatzen da. Bai. Iba, pasaunian Resident Evil zazpian ere kaxa, eta kriston joko duk. Anticipa. Kontuz! Hor fuerte ibili behar da, Ze horitan, E sbaglia. goitik hor ezin du hola eta hola irabazi, Argentina. Hoi nere akatsa, dioz hor jokalari aldau, eta bentaja guzti galdu diat. Oh! Gutxikatik zan, baino Roberto aiau ez bada, etzen Geometria. aiatzen erreza. Geometria arazoak. Ah, Triangolo. Kezman, venga, Kezman, Morgan, izen asko ditu, mutilak. Morgan Ilarra mendi. Adibidez, erabat nahigabeko pase izan da, aurrekoa. Ona, baino nahigabekoa, Ce la mette tutta. Triangolo. Ez di ondo ekin partidari Brasilek. Eccolo qua. Dios! Eta Kezman pasea, Asmatzen Kezman Argentina, gola, Asmatzen Argentina. Butatista hor jarri behar da. Horean, erdi-erdin, da bainala jarriet, eta... Bai, baina nolatan lortzen nahi aiz batatik ainerrez sartzea? Bain arte olako ikestekin da. Espaziok lehen baino lehen hau reakzionatzen saiatzen nahi nauk. Nire burun pasa bertzona pantailan pasatzeko denbora asko pasatzea. Ez dakit nire buruetan geldoa o jokue, baino. Asko azkarrago pentsau behar da gaur egungo jokutan. Osea, ez nahi zondo azaltzen nahi, Beiten nahi Hemen nahi mentxe berda azkarrago. Ez, pentsau azkarrago bestetan egin behar da, hemen lehen hau hasi behar da egiten. Ecco la rimessa laterale. Osea, denboran
Ez da, bere izketan ere burun oso garbi dau, baina azaltzen ez da erreza. Possesso del pallone. Oain denbora gehiago dau, Tenta il cross. baina denbora gehiago eman martzaile jugadorei aire. Arrak ez man opari. Dios! Nik uste zueni futbol mundun kezma naiz eta neure burui ala otxitzen diote. Eta... Beti jarri behar dela norba jor! Naita jarri behar izan bana bezala. Di testa. Tiro. Buah! Partida maldangora. Venga, Argentina ez da opresaik. Bai. Joe, bikain! Ez dau konparazioik. Buah, ez dau konparazioik. Atezain argentinar da Brasildarran arten da. Hankatatik kendu ez didu da baloia. Kauen. Straordinaria capacità di tenere la palla in quella Ba... Psikologikoki Mekaben dio. oso gorra litzeke iruta utxekoa. Eta hortxe izan sartzea du, komen izan. Bai, izan India, bai da. Politxe sartu nahi izan dut, sartu baino. Eta hola ez, hori ez da nire estiloa, Markatzen duenak ordaindu egiten du, Morgan. Bai. entra in scivolata. Eider gorrotxatek etorri zaigu. Apa, Ider! Nundan ere zela jerdie. Ottimo passaggio. Guazen Herribaldo. Guazen. Kontraerasoan. Sfrutta lo spazio. Zuloak usten ditu Brasilek atzean. Crossa al centro. Oso... In scivolata. Passaggio in profondità. E tira. Me caben Dios. Straputz egin du. Aldaketa bikaina, baina... Atxeen aldira bita utxekoarekin oain ere. Danetan bita utx, hongaituko atxeen aldira. Bita utx, utxeta bi. No, utxeta bi, Lehenengo, bita bai, utx. lehenengo bita utx aurrean, no? Bai. Uste diat bigarren zen izartu. Igual ez, Ez. Lehenengo zen. Bueno, hemen deu, Eider Gorro, kaixo, gaur egun komplikatua. Haupa pro. Sufritzen dabil Tasio zupe, Eider, aurreko partida irabazi du, bino oaingun larri dabil. Bai, bueno, ikusten zuen markagailu orokorra, Tasiok bat, alderantziz, eta Morganek bat. Zai, zertik jarrian bat hori alderantziz, baina halaxe dago. Halaxe, hau bizie. Halako sorpresak emate ditu ordenagailuak, betire. Eta bueno, ba, aurrekon antzeko Eiderrek eta Ekaitzak eta Zitalkore bazan. Intzuen antzeko olako guiten egenan estiloko gauza bat lagun arten da. Eta hola, PlayStationko komandua ordena hori sartu eta olako trampak eginaz. Bueno, Ondo, berdin dabil. honekin jokatzen ez da basteik. Ez, eraberik ez. Teklatuari begira esan du. Bai, hori da. Bazan ba, nik, 98koa joku ezea, kantu ez zeukena ez dena, You want so, check it out now. Hortan jokatu nahi zu? Ez. Hoi ze Jokatuko jokuan. Hori FIFA 98, Road to FIFA World Cup. 1? Bai. Ba, hori zeak eukizian, kuadriako bateko eukizian. Eske hori hona zan, Da Q1 sarrera itxusi, Laroita amasei, laroita amazazpi, laroita amazortzi, bastante ondo ontzala. Hoi ona, oso ondo zen, joku hori, Bai, mitiko zan. Bueno, Bai, kantxa gutxi, eta A ber, partidari eusten dioan. oaingoz Gauzak ez simple da egiten lortu, segi remontadaik ez da lortu oaingoz,
zaila. Baina guain dator. Arbitro fischia all'inizio del secondo tempo. Nahiko gertu ibili aize aurreneko partidan. Bai. Ni bigarrenen baino gertu da. Mazzola Lehenengo partidan jokon pasara ikaragarria eman diat ondio. possessa del pallone. Ah! Nondik, Romario, nondik. Cuba la palla. Txak, Zen, ez Txak. daula, ez txak. daula faltaik. Gero, ire zentral hori benetan indartxu edek, Bai, bai. Lucio, etzakiat beha dan edo bestea, beste bat zegoetu. Triangolo. Oso ormaren politia. Eta batistuta horri bilikoa, Persona lunga. Ez, behartzen lakunez bintzat. Prova ad aprirsi un varco. Ah! Ez da arnasik, Ed è calcio da Cornerra! prende una breve rincorsa. Sì, molto probabilmente lo fa. Dios. Ostra, baloia bastante interesantea zan, Ah! Ze, nahi ez nonakin, da nahi ez bezala, diaudia. Colpo di testa. Brasile, forse Oso come makalor, possessa del pallone. Bueno, Tasio bera ere ez da oso finibili. Guazen. Si inserisce di Jo, corsa. pasi hori nolatan indik, hain itxie. Dios. Sembra un buon passaggio. Ce la fa. Sembra proprio che non riescano ad organizzare una manovra. Gehoz daiz gutxigo eta botoios gehiago. L'arbitro Falta, Bueno, falta txoa. bueno. Falta txoa. attenzione alla barriera. Erdiratu egingo du. Erdiratu egingo aldo. Lehen esan da, Gaizki alperrikaia gainera. izela zentrau da. Hortio, Epa! Uah! Ribaldo eukita. Oso gaizki, oso Argentina. Hasi dakianak egin da beste ikusten, Jo, atzetik etorrita. Dios! Bixi, Roberto. Ecco. Ce la mette tutta. Guazen! Ah, horrea ez! Ma quale fuorigioco. Epaile jauna! Triangolo. Brutto. Barkamen askau Kalera! Bai. Eh! Ez da txartelik ere Ez da izan, txartelik. hoi berez oso itxusi da, lagun artekotan ez da olako iken behar, eta barkamen askatuko du Morganek, ze, hor txiki bada, barre! Ez di altuerarik eman Ribaldok. Ah! Sembra un buon passaggio. Joi, Batistuta! Diagonalen egin bertzan korrika, gizona! Ecco la rimessa Berez laterale. oso itxusi izan da, nire faltea, barkauzak. Eta ez dik txartelik atea gaina, Hori, gorri jasotzeko presioan hori jakin nahi dira, eta
Nian golik hor, azkeneko minutuk lasai xego. Aldala. Tak. Ostra, bikain defensan, Eskasa. Argentinarra naizela demostro garra, zean da. Pase botoiari, muzin egin Guazen dio. lotxarena. Jo, meko, buena letxe. Ez da, bine hor defensan. Ah, Atezaina, nahikoa da. Zer, ez dik nik nahi bezain azkarrateatzen, Ez nahi denbora galtzen nahi, Bai, kostet ez dago pixkat. Triangolo. Cross sul secondo palo. Tiro in 2. Colpo di testa. Il Brasile ebbe un incontro. Venga. Ona. Ona. Ai, hau ez dak. Bueno, Hor da Morganen bigarrena. hori da konzentrazio momentua. Bai. Eta Aiderak esateko Ilargi, ia kedada bat iten dugun. Hoi da, Aider, hoi da. Bai, elkartzean Bilbon, Oiartzunen, Tarten, Bai. Grazie Gianni, e arrivederci a tutti. Ze musikita, Allora, un arrivederci a tutti. Gitarra hori, txorusaken. Izketan nahi ditzen nahi, ni komentaristak zesaltzen zo nahi ditzen nahi nian. Agendak adostu behar ditu. Ez da erreza izaten, Gitarra tipo itoitz. Marea gura. Hor da, disparos, bost. Pantak bi. Ike bost tiro egin dituk, Tiros de esquina iru, nik doestean a 0 zeukea, Montei. 0. Bueno, hemen etzeko denbo galtzeik, Ba, nahi bak beste askar bat, beste talde batzuk proban ebelin baituk, baina gero lanik kasi agurtu gabe aldin beharko diat, Bueno, orden ondo agurtuko baituk. Nahi da bezala, Agur, esango ze gaur, ikusten zulegoari. Gaurko rauna, Bestela, Hola, txikoia. baitzak, ingo hau. Gaurkoz, garaipena Morganentzat, zorionak Morgan. eskerrik asko, horia izan dek. Netzak hori bai, hori bai izan dek ire kontra galtzea. Irabaztea, ere. Azken partida, alrebestu zaizu tazio zudupe. Markagailuko bata bezala. Bai, alaxe pasa zaio. Bai. Ba, In serio, hasi naiz partidan da zitzat sartu ju bigolak eta... proposa nahi datenak, Morgan, Bai. beste joku baten jokatzea. Txen, hau Guain. gordatzuko jau, momentuz. Bai, baina hola, partida eskar bat, bakarrikan kuriosia da bezala. Angu! Kuriosia da bezala, zuzkeat, futboleko joku batzuk, eta... Dreamcasten... Virtua Striker bi, buf, hau oso zoroa. bazekia Bakik zer dan, ez? Bai, jo, nik honekin lehen guzukin haze bizio, Belgika guan hemen ona. Bai, baina nun jokatze ban, bolera baten, ez? Etxen? Etxen. Ostia, Dreamcasten zea galdu deu. Ez nik ez dia galdu, Segan Mega Drive guan. Ozertzeoan. Ez, Sega originala hau berrigoa, zein dek? Gamecube, Dreamcast, Virtua Striker. Ez. Nik Ez? igual Igual Virtua Striker zarragoan gogoan igual, bai. Igual zarragoa, guan. Seiun esango diat. Tale, hau edek esaniena golak errepikapenetan erromako zubi kolore hartzen zola trajektoriak. Ah, bai, egidek, bai. Memory card, ez, mesedez. No, bai, nahi bazut, bai. Joseus. Esmatzaldeu? Bai, asmaudek. Ta hau, benetan ero hauan, Zazpita huts, hau de, bueno, logoa behintzat hauan. Bai, joko 86 jartzen oso zora, zen. grafikoki ikaragarri guan bera Haudek, garaian. haudek. Ondikane, Nik hau- ona, grafikoki. Ostra, hau, nire guzuk ikusiko balo nea rengo zian, emozioa. Iba, atore, lenguzukin horrena. Lenguzu eta guzti. Uraia etziok atxea garaian. Urare. Bai, hau jokamoldez oso zoroa da. Bai. Arcade. Venga, azkar bat. Arcade ez, Internationalko match play Match play. Versus match. versus match.
One player, two player, bai. Half time 2 minutu, venga, aurrea, guazen. Bai. Ez dago dumek tontakeritako. Ez. Game start. Buah. Aurrena nik aukera aukera da gero bai. igual, ez, bai. Nigeria ona guan. Yugoslavia hartuko jat. Ez, txon. Austria hartu. Bueno, igual dik, Austria hartu jat. Segi aurrea. Ya está. Ia izberriz. Bai. Ni Belgika. Kick-off. Kick-off. Hau, Matamoros. izugarrizko eromena joku hau, kusiko zuen. Era bat aztuta zeukeat, baina kiston pike egin duken, Osea, Eik egin tipo- dutzean, igual egin duen 7 partidutatik onena zeinuan da hola jokatzea. Vale. Karo, gaina Ekiza bain botoiak paseadek, eta gero pasea eta tiro, haulako matzean, ez zegoen asko, Hostia. Horrerazok zedok irudikin. Zikin duitak irudia. Jo, zikindu, jokue bai, zikindu. Falta! Zuzek, long Oso- pass, short pass. Gurire azaldu eik ez hitzaioa nolakok. Ufa! Bueno, azalduko alda norbait. Ikustek, grafikoki eta mugimendu aldetik eta... Hortxe aukeke. Bueno, egarra faiaudek. Hori bai. Eta gol hori. Bai. Ospakizunekin akordatzen hau. Eta grafikoki, irudialdik eta nola mugitzaian dola, bikainak baitzak hor. Bai. Bai. Fantastic. Wonderful goal. Eske oso politek nola mugitzaian. Bai, egiadek. Hau igual berrixegoak lehen jokatu dena baino, Baina ez askoz, Bai. Laro gita masei jartzen zian, hola. Nola lorita masei? Ke ba. Lorita masei? Logon ala jartzen zian. Esto es posible. Igual bai, eta gero konsolatako berandu batako zuen igual. Tiroa Bai. zein dala esatek, Borobila. eta zatik ez dien pasau. Karratua dek pasea eta ustea ekiza pasea eta karratua pase luzea ustea dela. Iba, hau pixkat hartu ezko igual politek, jokatzeko. Oso zea dek, azkarregi, noitzek. Bai. Yellow card. Free kick. Orduan tiroa, borobile dek. Borobila bai. Osea, azalduta. Eh! Nolatan ez tia sartu baino. Throw in. Ostra! India teharra. Einak eharra. Hemen zentro gol, klabea zan. Bai, ze buruz. Bai. Ikusiak baina ze ondo remata udon. Karo, hortako aia benbardik, da kristonan abasarek joku hau, Bai. Baina guapo, Bai, politek. Bigarren zatira goaz. Guazen ba, nik nahiko lan izango diat asmatzen tiau nahi dean entiatzen. Irudia zikinduta. Throw in. Bata zeukeat, Virtua Striker bata Play 2an zeukeat. Eta hau bastante hoia dek. Bueno, urruna jokatuko jau Pro Evolution 6 o 5 oitakon bat, ja... Bai. Haze barkazioa, Bai. Atezen jauna! Ui. Ez du. Nondik baino. Hemen sartze dituko zorrutitik eta golak. Bai. Hor txauket. Uf, eske ez zora baina guapa jokua.
Bai, dek, karo, boleratako botoiaketare arkade. hortako indazeok. Bai. Bai, eski igual, boleratan, ateaguan, posible, boleratan hau 96 ate izana. Ja, karo, garai hartako konsolatan ezin zian funtzionau da, gero, berandukoko konsolatan. Bai. Agarra, patatea. Eta probestu egingo aldu. Ze, 10 segundu gehatzeitu. Penaltitara, joango dira? Txekat badauden, Bai, pastere, penalti bai. Venga, azken jaurtiketa bat behartzon, partidak. Morgan. Haupa norbait! Bai, Ongi etorri. Urrezko gola. G-goal! Hemen ezin da, ez aurrea, ez atzea, ez errein. Ba, hortxe. Gora! Almost! Errebatei emate jokemen alare, naizta ez da hon. Zer? Korrik aiteko errebatei ematen nahi. Ez nahi ematen nahi, baino, Ni bai, hain eske joan. Haitunak behia. Bila. Zentratzen guztien badia, gola. Esan ez diat ba! Hola, Juan, goldog! Ados, Jano Andreok, ados! Ala gina, baina ja ez. Fantastik. Haze pikek eukitzen, eske ikaragarri goan. Bukatu da, pri. Bukatu da gaurkoa. Zu oso modu politia, gaur atxaldea. Bukatzeko za. Bai. Kriston ilusio eintziak, Intzako hola. Gaina hola xospatzen ginotzen. Garaipen handiak. Garaipena. Baina zazpita, zortzi. Euskal Eduki sorkuntzaren garaipena. Launok? Bueno, zazpite 28, bikain. Bai. Denbora ze ondo neurtuta. Egin hau, Morgan zorionak, garaipenagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Esango jat, espero nian, baina oso erdoitut ikusi dian ere burua, Puf. Ba, eski jokuke erdoituta gatu dituk. Hori da. Ikusentzuleok, eskerrik asko horri izateatik. Ilargi, Norbait, Eider, Gorrotxategi, Doble Mauler, Estaño, eta abar luze bat. Izen eharrak. Eta abar oso luze bat. Ikarpegize, korpu zaragize danak ez dautuko dituk. Danak ez, baina batzuk bai. Batzuk bai. Bai, danak ez izan ezkeo batzuk bai, Iban. Baina bai. Ikusentzuleok, Oso ondo. Bueno, egun hauetan zuek hemen juntauko zeate eta hasiokin. Animo que maia zuek, horko porrota murtxika dezan. Eider gorrok ez dezuk, ja? Bai. Bai, amaitu dugu. Bai. Maitu dugu, bai. Hau izan da gaurkoa. Lanak dauzket egiteko. Kaka justo ailegatu garenean. Baina, bueno, hau berriz atzeaka eman da berriz ezin du ikusi. Sekiro galdetzeak. Ez que, karo, Sekiro zukat jarreta Oin tituloa. dio! Esketzek ataldatzen. Lehen saiakera bat indiatu, baina. Bai, Eider Sekiro jartzau. Ekaitza bizarluze nahita guzten gatxuzte gehioko gogoken. Karo, marketing itxa. Bai. Kezmane kompromeso hundi dauzketa joanin berrauke. Morganek jarramendik. Tazio zupe, bukatu Sekiro behingo. Oso joku zaila, samuraiena, eta kostatzen izaiak. Ikera garria. Gaina bukatuko. Gaina ikuslek eukita zailago izango jokatzen. Bai. Noiz egingo duzu plajagea, eske dana zeadek, katxondeo interno bat ezela aurretik gertautako gauzakin. Zuen hizkuntzak. Plakajea inbertzitzaion, zezen bati. Bueno, beak itezian plakajea. Shakiro hortan. Bai, eta norbaiteko idatzi zitean, norbait, hemengo erabiltzaile batek, norbait izanek. Orduan beti, norbait, baten bat, erabiltzaituk komunikatu ezinik. Eta osondak plakajea egiteko gaizki datzen da plajagea jarri zian, baina ni pentsonian plajagea esan nahi zula, da nik zer da plajagea, eta kiston katxonde hor. Shakira. Bueno,
lagunok, ba, jarraituko sekiron, eta Morgan Ilarramendi bat horreko, beste baten, Bai. modernoagoa topatuko dugu. Pro Evolution 6 inguru hortan, Ostra, lau, bo, 6 horik. bai. Ego, 2013 neuken Pro Evolution Soccer hori baino berrigoa 2013, eta ondo zeon, baina gaur ez dut funtzionau PlayStation 2ko emuladorek. La hostia. Pro bost. Pro Evolution Soccer bost esateko ekaitzak. Morgan Ilarramendik hori izan du, Pro bost. Ni oso zalean itzen. Guk originala daukagu, hori da honena. Nik ebauket originala, lo único ordenadoren inberetela bio jokatzeko eta Nik pro bost, streamatzeko. nunbait jeukinon, seguro. Nik dauzket 3 eta 6 hemen. Ostra, joe. PlayStation 2-ako. Seien inbartzan, Zeus. kanpo erdien pasau ezkeoti hau. Gola izaten zan. 6a eta 3a. Baina, karo, PlayStation 2 entxufatzeko ez dauke zeara. Castolo, bai. Amaikako ta Ximenez o nola zan Miranda o Mirandez ore bat zeon bat. Castolo mitiko mas Castolo, bai. Ni akordatzeala izan Amaikako horrekin. Bai, Castolo, Ximelez, Buah, FIFA Minanda, Malau, FIFA PES 2011 eta FIFA Malau. Nik horik bik eukizkiatetzen. Horitan Hau, iztiak irabaziko. akaso ire izango, Ai, FIFA bai. Malaua, ike manean. Hori, Ximelez. Espimas, bai, olakon bazan Minanda. Nola zean, defensak nola zean, bat rusua Bai, Ruskin, Ximelez, Minanda, Castolo, eske mitikoa dira. Bai, dano genduzken. Horik hasi beharra zeon, ez? Eta etzen zela jardin Dodo eolakon bat. Igual, bai, ez da garrat. Ruskin. Bai, Ruskin, bai, ala, bai. Ordaz, bai. Bai, ni irakurri ezkeo akordako nago, baino, ostra. Bai. Nigu esateko. Ba, Bueno. gaur irabaziz badiak, moderno gotan zai eukikoek, eta zeo. Egedek, bai. Zaila, Morgan, Baina, bueno, ojo. beti izan da oso aurkari gogorra, beti izan da. Bai Pro Evolutionen, bai FIFAan. Bueno, Bai, ni junin berdiat. aio launok. Bueno, ba, beste bat arte, eskerrik Izan asko, untza. gonbidatzeatik, danon arten. Izanuntza ikusentzuleok. Oso ondo pasatzet. Bai. Lengon, bildurtuta Agur. baino beto gaur, Lasaiago ibilino. Resident Evil, ostra. Horra izan zan, Bai. Etxea leherrein da, jaun itxan. Bai. Hori ez da broma. Bueno, gaur lasaiago. Gaur lasaiago, bai. Ia argi zuken nota dezuala. Haze garrasikeria ibilinon. Ba, beste baten jarraituko du lakon, ikusentzuleok. Bai, beste Izan bat utza. arte, Ondo izan. ondo segi. Aio. Oantxe horra idea, ba, Ilargi guapa eta Zaindu. norbait, baina ze memeak Resident Evilekin. Zain du eta. Bai, ona izan zen Resident Evil. Politxe izango litzake beste bat itea, igual Outlast edo, hola, susto gendik eta hundigok ematitun joku batekin. Jendea bildurre pasatzen ikustea politxeak. Oso politxe, bai. Aurro! Arriskun ez daula jakin da. Bueno, hori norbaitek aitzen bago, esan dut, bestela. Izan untxala unok. Bai, junin berdiat. Esan agur, Morgan. Pasio. Bueno, Jo... aio. Jo...